Kaixo, ni bain naiz, bi urtekin hasi nintzen, oraindik behatzi urte nago hemen Murumendin, eta jolasak gustatzen zaidana da futbola, saskibaloia, marrazkia. Ni Sara naiz, bi urtetik nago hemen eskola honetan Murumendin. Nire zaletasunak dira jolastea, nire lagunekin, saskibaloia, marraztea eta gehiago. Hemen gaude, Ibai eta ni. Gaur euri asko dago. Ikusten duzue, igual ez da asko notatzen, baina hemendik euri asko egiten ari da. Behan ere euri asko dago. Hemen gaude Sara eta ni, erdiko parkean. Hemen egiten du, baina ez hain fuerte, baina nire aztekaldean eskaren eta ematen du kaskada bat ari da egiten. Eta kaskada hori ari da beraka joaten. Eta azken beraka joaten denean beste kaskada bat ematen du beste. Bueno, hau da dena. Hau da gaurko euria. Ze fuertea. Agur! Kaixo, hemen gaude Beñatekin entrevista bat egiteko. Kaixo, Beñat. Kaixo. Zer moduz eskolan? Ondo. Gustora zaudete lagunekin? Bai, asko. Jangelan gelditzen zea? Ez. Ze kirol mota gustatzen zaizu? Surfa. Zer moduz behasainen taldean? Ondo. Gustora zaude behasainen taldean? Bai, oso gustora. Da dena, agur bet. Agur.